Gaur elkarrizketa berezia daukagu Alabediko uinetan. Jose Luis García Guinar, gure estudiotan daukagu. Jose Luis zikloturista da, Mallorcakoa eta gorra da. And there's only one thing in this world to let me heal. Baby, open up your eyes. Gaztetatik hasi zen bizikletarekiko zaletasuna izaten eta urte askotan mundu mailako txapelketan lehiatu zen. Baita gorren olimpiadetan parte hartu ere. Duela ia 100 urte antolatzen diren gorren olimpiadetan lehen biziko kirolari Mallorcarra izan zen hain zuzen. Hanging on a prayer. White walls like limbo. To keep my feet on the ground. Egunetik egunera bigurpilen gainean gorreriaren zailtasunak gainditu ditu, mugari gabe, eta horrek bizikletaz mundua ezagutzera eraman zuen. Horrela, Rutas del Silencio isiltasunaren ibilbideak bereen proiektua berezia jaio zen. Bere lehen bidaia 2003an izan zen, Donen Jakobe bidean, eta azkena 2018an, tartean 16 bidaia luze eta handi egiten, eta tartean ere La Mirada del Silencio isiltasunaren begiradak, A Pedals eta Sonrisas del Silencio edo isiltasunaren irriak bezalako proiektu politak garatzen. Baina hori guztia, hobe bera zuzenean kontatzen badigu gure artean daukagulako. Gabon, Jose Luis, ongi etorri kasakatzanera, eta gabon zuri ere hainitze, gaur zein hizkuntzara itzulpena egiten lagunduko diguzulako, mila esker. Bueno, Jose Luis, aurkezpenean zure ibilbidea hurbildu bagara ere kontaidazu zuk zeuk. Zeintzuk izan dira 15 urte luze hauetan zure bidaia eta proiektu importanteenak edo zeharkatutako herrialdeak. Bueno, eskerrik asko postu naiz, ona etorri zana, Alabedi irratira. Lehenengo proiektua, egia esan netzako sorte handia izan da, ez? Oztopo horiek, oztopo asko kendu ditut eta neure burua deskubritu dut, neure burua ezagutu. Izan da bidai bat, ume gorrentzako garrantzitsua den ikostea, ez? Eta ikustea nola nire perfiletik edo nire pertsonatik ikasi dezaketen, ez? Horren referente izatea, zenik hori ezin izan nuen, ez? Eta hori uste nuen ezin nuela, eta orain aldut, ez? Orduan beraientzako oportunidade gisa izan nahi dut, eta hori ikus dezaten, ez? Eta mundua, ez, bizikletaz ezagutu izana eta horren eredu izan nahi dut. Eta bere ikustez da, edo motxilan, edo mundua ezagutu eta ikasi dezaketela. Ze askotan gertatzen da pertsona gorrek, bizitza, hasi dira eskola, igual rekurso edo gutxirekin, ni horrela hasi naiz. Orduan bizitza gauza gutxi izango balia zela, baina nik orain izugarrizko aldaketa eman dut, izugarrizkoa, ikasi ditut gauza asko, bai positiboak, bai negatiboak, baina ondorioa izan da oso zoragarria, ez? 15 urtean dago maitasunez beterik. Nire memorietan azkenean gelditzen da hor, ordutik orduan bi gurpien gainean ibili ahal izana sorte ikaragarria da. Eta gure entzuleguak jakin dezan, laburbildu ditzakezu bizitatutako herrialdeak eta, egindako bidaia handienak. Niretzako bidairik garrantzitsuena eta niretzako lehentasuna da, beti izan dudan gogo bada, umegorren eskolak bisitatzea, ez? Eta horretarako gogoa daukat, umegorrak bisitatzeko eta beraien irrifarre hori ikusteko.
hori da niretzako maksimoa, ez? Eta hor komunikatzea, ez? Alegin horrendan egitea, beraiek galdetzea, eta nik kontatzea nola nahi dudan bizikletan etorri naizen, eta barrez, eta ikustea beraiengan motivazioa, ez? Azkenean eskolan, egunerokoan, azkenean errutina horretan sartuta, hori apurtzea eta ematea horrelako bizitasun hori umei, ez? Irakasleek egia esan flipatzen zuten, ez? Askotan, eta hori oso emozionantea da. Baina, adibidez, nire bizitzan nolan marka handien hautzi dana Indiako bidaia izan zen. Ondo, India marka handia utzi zizun, baina hor tartean ere egon dira Madagaskar, Kambodia, Laos, Filipinas, Maroko, Argentina, Chile eta, Europa eta penintxulatik zerrenda maigabe bat. Baina zuk uste alduzu munduan barnako esperientzia horiek pertsona gor baten ikuspuntutik berdinak izaten direla? Munduaren ikuspegia desberdina. Orain artekoa, ez? Azkenean entzule edo gorri izan, ikuspegia agian kontrajarria, ez? Izan leke. Arazoa zein da? Komunikazioan topatzen ditugun oztopo guzti horiek, ez? Eta agian horri lagunduta autoestima bajua, pixkate bakardadea, orokorrean, orokorrean gertatzen dena, ez? Azkenean igual entzuleek errestasun gehiagorekin egin detzakete aurrera edo, eta pertsona gorrak horrekin, ez? Eta ikuspuntu horrekin bizitzen gara, eta orduan hori izan da pixkat nire zera, eta egin dudan ere izan da pixkate sensibilizatu eta gorrek, entzuleek parkatu ikusten azaten, beitu, gorra izanik, bizikletan ibili naiteke, eta entzuleak bezelan, zergatik ez dute egingo hau. Eta bostopo horiek eraisteko modu bat bizibilizazioa da, bai? Horretarako hori da niretzako garrantzitsuena. Eta zentzuk dira, zehazki oztopo horiek esan nahi dut, zure aldebiko gorreria sakona kontuan hartuta, hasi zinenean bizikleta gainean mundura ateratzen, ze oztopo topatu zenituen? Errepikatu mesedez. Zure aldebiko gorreria sakona kontuan hartuta, hasierako bidaietan ze oztopo topatu zenituen zehazki? Lehenago, nire bizitza eta oraingo nire bizitza oso ezberdinak dira. Ni hasi nintzen beldurrarekin. Beldur hori izan komunikatzea, bai? Gizarteara irten eta komunikatzea horrelako galdu sentsazio bat, ez? Holan, jendartera irten eta ikusten nuen, ni gai izango ez nintzen leku batera heltzenela, ez? Azkenan, horretan nengoela pentsatu nuen, nire bizitza luzea izango da, eta oraindik ez, asko falta da bizitzeko, eta hor izan zen, tope bat, ez? Eta ordutik horre golpe hori eman ondoren, apurtu nituen olako stop hori apurtu, beldurrarena, eta orain arte. Eta orain arte, horri eskerrak, ez? Lehen esan duen bezala, bi gurpilen gaineko golpe horrei eskerrak asko aldatu da nire bizitza eta neuera. Eta zure bideoetan, helburu pertsonalari algo batera utzita, ze gehiago nahi izan duzu erakustea eta frogatzea zure proiektuetan? Nire ametxe edo nire nahia da munduari mezu bat bidaltzea, ez? Azkenean, guztiak zein hizkuntza hitz egin dezala mundu guztiak, ez? Hori da nire zera, ez? Kalean eta edozein lekutan. Helburu hori oso urrun dago, baina azkenean munduan normaltasun guztiz zein hizkuntza bizi ahal izatea, ez?
ikasleak, irakasleak, ez? Hori izan da hori da nire helburua, bai pertsonalki eta bai, ez? Eta horretarako dira bidaiak eta joteko horrelako helburu hori topatuz eta jakin eta horretako zure proiektuen helburu garrantzitsuetako bat, pues, komunikazioaren mugak gainditzea eta desustatzea izan denez, bueno, pues, zure bidaietan beti eskolak, haur gorren eskolak bizitatu dituzu. Zertan datzate bizita horiek? Bai, izugarrizko esperientzia da, ez? Galderak erantzun hori da, ez? Azkenean, denbora bukatzen zaigun arte, izaten da galderak erantzutez, ez? Eta da, esatea, behin eta berriz, alduzu, ez? Eta, irakasleek ere gurasoei deitzen die, gurasoak ere etortzen dira, eta bat, pertsona gor bat, bizikletan datorrena, eta bat, azaltzera, eta orduan, ulertzen da alden hori, ez? Osa, pertsona gorrek ere aldute, azkenean, esan nahi dut, umeek esaten dute, ni bera bezala nahi dut, ez? Ikasi nahi dute, ez? Orduan, ikasi behar da, ja, oztopoiek gainditu egin behar direla, eta gurasoek utzi behar dietela ere, horrelako gain babes hori egiten, ez? Eta gogoratzen dituzu eskola berezi batzuk, edo adierazgarri batzuk, edo esperientzia zehatz batzuk bizita horietan? Bai, niretzako gorren eskola, bueno, ez dakit zer gehiago, ez dakit esan, ez? Askotan oso nekez egiten dugu agur esate hori, ez? Agur esatea izaten da danak Jose Luis, eta horrez, azkenean, bueno, jipurdia jartzen zait, hau kontatzean, azkenean, sentitzen dut beraiei ematen didala alaitasuna, ez? Postasuna. Bakizu lan, ez? Irrifarre hori ikusteak azkenean, eta hori da niretzako ja gehien, eta gehien Indian. Osea, lan marka edo gehien gogoratzen dudana daude 6 eskola Indian, eta 6 bisitatu, bueno, gehiago daude, baina 6 bisitatu nituen, bata bestan handik urrun zeudenak, baina, bueno, igual zitzaidan, eta jo nintzen gor pillo bat daude, asko, eta niretzako izan zen ikaragarria hori, ez dakit. Bueno, zure bidaetako batzuk India, esan duzun moduan, edo Filipinak, izan dira ez, imagina ezakegu ez dela berdina. Done jako bidea egitea edo urrun dauden herrialde horiek zeharkatzea. Herrialde horietan, India, Filipinak edo hain urrun daudenetan, zelan lortzen duzu jendearen gana hurbiltzea, hain kulturalki diferentea izanik, ez? Gogoratzen dut, Indian, lehenengo egunean, nik ez zinuen bizikleta zibili, zinuen. Izan zen, nengoen bisualki galduta, ez? Horrelakoa da hango kaosa eta taxi bat etorri zen, holan taxi txiki bat, bueno, komunikatzea ezinezkoa zen, eta esan nion, bizikleta gainean jarri dezak, eta esatezian, bueno, bizikleta nibili, eta ezin dut, osea, daukat horrelako indarri gabe, eta gogoratzen naiz, taxi gainean jarri genuela bizikleta, eta esaten niola, junez, leku batean, eta kotxe gutxiago zegoen leku hartan, bizikleta jeitxita zitik, eta orduan bizikletan hasi nintzen kostata, ikusi, danera begiratuaz, kostata. Ondoren, 3 hilabete egon nintzenan, eta sorte izan nuen, oso arriskutsua da. Eta komunikazioa bertan, mimos egiten nuen. Azkenean entzuleek ere, baina gorrek daukagu abantaila bat. Gorrak asko sobeak gara mimo egiten. Orduan, zein hizkuntza ez da universala, desberdina da, bai. Baina horre basikoan, oinarrizkoan oso bisuala denez, horre
ematen du, ez? Eta oso azkar elkar komunikatu lekego, adibidez, jatea, loitea, etxea hori, zeituan ulertzen den gauzak dira, ez? Orduan, Eta Filipinak ere oso bidaia polita izan zen, proiektu hartan lagunduta bidatu zinelako. Kontatu dezakezu, zelan izan zen? Bai. 3 entzule, etorri ziren nirekin, ni eta beste 3, Indian ezagutu nuen, azkenean egin ditute ezberdinak, ez? 9, Bale, aparkatu. Izan ziren 9, ez? Eta izugarrizko maitasunez gogoratzen dut. Azkenean, beraiek, 9 entzule horiek, ez zuten, asko ikasitu zutela nigandik, ez? Inoiz egon gabe zeudela, 24 orduz gor batekin, ez? Eta nolan den gor baten bizitza, hori ikusteaz, dengabe eta egunero, asko ikasi zutela, ez? Nolan gai nintzen ni bakarrik komunikatzeko, gauzak, nolan egiten nuen. Orduan, bizitak genetu genuen baita ere, 9 horiek bizitu genuen gorren eskola bat, eta, asko harritu ziren, ez? Nolan komunikatzen nintzen, bainongo, arazorik gabe, eta gainera itzultzaile lanak egiten nituen beraientzako, ez? Eta uste zuten ezinezko izango zela, baina posible zen, eta horrek egia zen, emozio asko sortzen zigun, ez? Nolan esaten nien, bere egin izena, pixkatxo bat, nolan oinarrizko soinu hizkuntzakin, eta 9 pertsona horiek, pertsona gor baten bizitza eta eskola hartara bizita, hartaz, asko ikasi zuten. Eta, Jose Luis, komunikazioaz ari gara, baina hainbeste maite duzun bizikletaz ere hitz egin nahi dugu. Beti bideratu zarelako gurpilen gainean, zergatik? Bi bizikleta mota, ez? Hasieran konpetizioko, karreterako, errepideko bizikleta maite nuen, baina, 33 ja, erretiratu egin nintzen, egon nintzen 2 urtez bizikleta ikutu gabe, jakin gabe bizitza zer zen, ez? Eta pentsatuz, lehen esan dudana, bizitza luzea dela, ez? Eta interneten begira nebilela, Santiagoko Donejako bidea, eta pentsatu nuen, bidaia, baina neure buruari, ikusiz, beldurra sentitzen nuen, baina Donejako bidea, erreza, badaude lo egiteko lekuak, eta azkenean, bakarrik nire gurasoak jakin gabe, neu bakarrik pentsatu nuen egitea, eta astebete beranduago, jo nintzen. Hasi nintzen abentura horretan, bizikletan, eta asko ikasi nuen. Bartzelonan hasi nintzen, azkenean neure buruaren arduradun bakarrik komunikatzen hasi behar dut dena bilatzen, kontu zeukitzen, kontaktuak sortzen entzuleekin, banoa entzuleekin topo eginaz, bidean, eta neure buruaz asko ikasi nuen. Eta hortik aurrera, etengabeko... Zikloturismoa... Maite mindu nintzen horretan, ez? Bai, zikloturismoa adikzio bat, bilakatu da, ez? Dokumental pillo aurkeztu dituzu, eta, pelikula ugari daude zure kurrikulumean, zeri buruzkoak dira hauek? Dokumentalak dira errealidadea. Errealidadea aurkezten duten filmak. Bizibilizazioak dira, ez? Da errealidadearen dokumentalak. Lehenengokoa Indian izan zen, ondorengoa Kanboian, gero Filipinasen, Madagaskar, eta horrelan euki dute entzulen enpresa bat, babesean, eta horri eskerrak sensibilizazioan lagundu dit. Eta ondoren, eman ditut hitzaldi eta azkenean, ez dakit, dokumentalako hiek. Eta etxaldi horietan, ze mezu helarazten duzu?
zitxaldi pilo eman dituzu, hemen Gasteizen bertan ere eman duzu bat, eta nahi dugu jakin aber ze mezu helarazten duzun. Oztopoak eraiztearen mezua. Gaur uste, pentsatzen dute egongo direla, egon dela entzuleak, eta emozionatuko direnak, eta badakite txirrindulan bidaiatzen duten entzuleak egongo dira, eta ikasteko, ikasteko, lehengo 9 pertsona haiek bezelan horren beste ikasi zutela nerekin, 24 orduz nirekin egonez, hitzaldietan azkenean ere hori da, pixkat, oztopoiek eraiztea, eta pertsona gor bat zer den irakastea edo beraiek ikastea. Eta baita ere, edozen ezgaitasun izan da, berdin du gurpilnarokian jun, edo besoa falta, horiek ere aldela, ez? Ze batzutan izan daike entzuleak izanik ezin dutela, ez? Azkenean agian desgaitasun bat daukagunok, haiek baino gehiago aldugu, ez? Daude entzule askok ezin dutela, eta orduan, hori askotan esan didate. Eta, zu Jose Luis geldirik egoteko ezara jaio, eta bakiko aurrera begira, badaukazula, buruan proiektu eta bidaia berriak, zeintzu dira hauek? Bai, ez dakite, bizikleta lagagabe, Afrikara daukat urrengo proiektua, Senegalera eta Gambiara. Noa, lehenengoko aldiz, bide lagun gor batekin. Lehenengoko aldiz, historian, zailago oraindik komunikatzeko, bion artean nola egiten dugu. Beti jo naiz edo bakarrik edo entzulekin, ez? Baina, estreinako aldiz beste gor batekin. Eta, goaz bertan eskola, umegorren eskoletara, eta kirol arropa eramatera. Oso proiektu polita. Jose Luis, elkarrizketa amaitzera goaz, baina amaita horretik programa honetan badugu derrigorrezko galdera bat. Galdetu beharran gaude zein den zure kasakatxan gogokoena. Jakin kasakatxan esperientzia bat, momentu bat, leku jakin bat, edo sentimendu berezi bat izan daitekela. Bai. Niretzako, ez dakit, eta horrelako arrotasuna arrotasuna handi ematen diana, bai, ez? Neu eta 3 hilabetez Argentinara bakarrik jo nintzen hartan, antxe kalean lo egin, Patagonian egon nintzen, eta gogoratzen dut nolan akanpaturik egonik, han bakarrik, norabide guztietan, 1000 kilometro, ez, desertuan nengoen, eta neure burua ikustea txapeldun bat bezala bertan, ez? Esan nahi du, horrelako ausardia hori ikustea, ez? Imaginatuz mundua oso handia zela, eta ikusten nuen bertan antxe, ez? Eta ni gain nintzela. Nire anaiak, familia, ez? Eta nola pentsatuz, neu bezain arro egongo zirela. Eta hori da, agian, neure kasakatxan gogokoena. Oso kasakatxan polita, eta, amaitu behar dugu elkarrizketa. Eskerrik asko, Jose Luis, zaiatuko gara zure mesua balik eta gehien guk ere helarazten. Eta eskerrik asko zuri ere, hainitxe, horrengo batean, seguru Afrikatik pasa ondoren zurekin kontatatzea gustatuko litzai guke. Eskerrik asko eta gabon. Bai, eskerrik asko plazer bat izan da, elkarrizketa hau egitea, Jon, alabedin, eta eskerrik asko interpreteari irisgarri egiteagatik. Eskerrik asko eta zoriontasuna eta gabon. Gabon, bioi. Gotta change